Gauzkoan Marte sorkuntza laborategira hurbildu gara, eta kamera aurrean Miren González Goikoetxea dugu gurekin, eta elkarrizketa honekin hasteko, jakin nahiko genuke, jada Marte sorkuntza laborategia sortu zenetik urte ugari pasa direnez, imaginatzen dugula, jada hemen egonkortuta zaudetela, ez? Larrendia auzoan, egonkortuta zaudetela imaginatzen dugu, ez da? Bai, hori da, badakizu urteen poderioz, ezaguna egiten zea, auzoan ere hartu eman asko dauzkat, dena esan dezakegu agian hemen auzoan talde bezala moldatzen gehala, ez? Bai, hemengo denda txikiekin, negozioekin eta elkarteekin, bai. Eta konde, zergatik deskribatzen duzu ez duen burua, sorkuntza laborategi bezala. Hemen sortzen dalako, ez dauka besterik. Lehen kontatu dizut, aldaketak egon dira hemen egon geran 5-6 urtetan, lehen Ainara Oskok eta Oskozek eta nik burutu genuen proiektua, laborategikoa, gero behar izan zuen, eta orain daude Larraitz Torrez eta Iratxe Aires nerekin, eta gea 3 emakume, 3 sortzaileak, eta martxa pixka bat aldatu da, hemen bakoitzak bere proiektua eramaten du, eta nik eramaten dut gehiago hemengo tailerrak irakasle moduan ematen ditut, eta gero aparte nire proiektu piktorikoa. Larraitz bere lana egiten du eta Iratxek berea. Eta gero, beti konpartitzen ditugu esperientziak eta informazioa, eta beti aberasgarria da. Eta kontaidazu, zer nolako ekintzak antolatzen dituzu hemen, orainik ezagutzen ez zaituzten pertsona. Ekintzat orain umeentzat eta hogein indarra gehiago hartzen ari da helduen tailerrak. Ez daki zergatik. Ze urteak egon gara umeekin bakarrik, eta orain azkeneko urtean heldu pilo bat animatzen ari da margotzea. Nik uste dut izan daitekela, pandemiaren ondoren, ez dakit gertatu zaigun buruetan, asko gauzak aldatu dira, eta jendeak nahi dut zerbait desberdina probatu, nahi dut zerbait berria egin, nahi dut ireki beste ate bat. Eta horrela, orain bertan, 3 talde dauzkatzen duenak, 3 egunetan, denak emakumeak. Ez da behar da, kasualidadea, edo ez. Hori da, eta ezakitazten aldian, zintzupiren gehien eskatzen dizkizuten tailer motak, edo modarik nabaritzen duzun, edo jendeari interes gehiago pizten dien horrenako ekintzarik edo. Ja, modak edo, ez dakit, nik hemen nire estiloa jarraitzen dut, ni beti klaseak eman ditute modu batea, ariketen bidez, pixkanaka, eta ez dakit, modaren kontuan ez da ere proiektu artistikoan ez da jarraitzen modarik nire egia jarraitzen dut nola baita esateko. Konda eguzu, datozen urteetara begira, datozen hilabeteetara begira, nola imaginatu nahiko zenuke Marte sorkuntza laborategia, da planik bat? Ez daukat inungo planik, eta horrela jarraitzen bali badu superpozik. Ze ondo difoa, eta bai, dena aberasgarria da, atetik sartzen den pertsona bakoitza zerbait berriak hartzen du, gogo berriak, nahi berriak, eta horrela jarraitzea, ez dut gehiago nahi. Eta kuriosidade moduan, konta guztu zergatik aukeratu zenuten Marte izena? Egia esan izena jartzearena oso zaila. Eta nahi genuen zerbait desberdina, beti hasten zean jolasten inizialekin eta artearekin, eta hori guztia da Marte, bakizu ze konnotazio beste uniberso batean sartzen zea, ere divertigarria da, eta azkenen horrekin gelditu ginen, jendeari gustatzen zaio. Esatean, noa Martera, zera beste toki bat, hori beste planeta bat. Elkarrizketarekin amaitzeko aipatu nahiko genuke, zuek ere Irungo udalepo euskara orlak bultzatzen duen kalean bai izeneko programa horretara txikituta zaudetela, izanmena berritu duzu duela gutxi, beraz imaginatzen dugu zuen elkartean ere, euskararekiko jarrera hori duzuela eta euskara sustatzeko nahi hori duzuela. Bai, noski, ez da erabaki bat agian, ez duzenean apuntatzen nahi, zegu 3 ere hemen gaudenak euskaldunak gea,
nire lehenengo hitzak beti euskeraz izaten dira, baina bai ere askatasunez, nik umeekin bereziki beti euskeraz iten diet, gero jasotzen detena, desberdin izaten da, askotan erderaz, baina, bueno, nahi hori jarraitzen dut, baina nik ez den nahi izatea, ez da ere zerbait derrigorrezkoa ni ez nabil esaten jendeari euskeraz hitz egiteko, baizik eta nik euskeraz hitz egiten dut, eta gero normalean modu naturalean ateratzen da. Eta konta iguzu, euskera eta artearen arteko lotura historiko bat dago, edo nola ikusten duzu? Ez dut ikusten horrean, ez. Euskera, inglesa, frantsesa, dana dalakoa, ez dut lotura ikusten. Primeran, miren esan dako guztiarekin geldituko gara, beraz, mil esker guri harrera egita. Eskerrik asko zuedi, tortzengatik.